gaur Ranfaseko langileak grebara atera gea, bi greba egun deitu ditugu aste honetarako, negoziazioaren egoera dela eta. Eta, bueno, ba, espero dugu honekin proposamen berri bat etortzea gerentziaren partetik. Negoziazioa oso luzea eta oso zaila izaten ari da, gako nagusia da soldataren igoera eta aurreko urtetako KPI-aren berreskuratzea, baina, bueno, orain arte, mahai gainean eduki ditugun proposamenak ez dira nahikoak izan, komitearen ustez, eta horregatik greba honekin espero dugu, ba, Anfaseko gerentziak balorazio bat egitea, langileak entzutea eta proposamen berri bat ekartzera lehenbailehen negoziazio mailera.